ikusi dugun Martin Beltzen Andregaie. Ez ze uste? Edo Sorgina izango da. Edo Lamia akaso. Sorginak eta Lamiak badirela esaten dute. Izena duen guztia, ba omen da. Egunon? Baita zueiez? Bano, ani hemen dio. Ezin patxaran hilea horraztu. Oilarra gara jotan rukurrukuka? Ez da parte honekoa. Aizu, zartzea Martin Beltzen Andregaie, guaintxe ongea berarekin? Ze? Martin Beltz? Ni? Martin Beltzen Andregaie? Beak nahi bai. Ni? Pagomari. Kabauket bizi guztiako maiteko dean laune. Ikustezue? Eraztu nau? Ze polixe. Ne biotzen, ez dau beste inontzako tokik. Ba, Martin Beltzek esan diu ikatza urre bihurtzen dola. Ikatza urre bihurtu? Obeloke? Kanpoti bai? Txamponak eakutsiko zizuen zuei. Bai, eta kanpoti urre itxurea. Eta barruti behi, errautxe besteik ez. Etxaien eskolan ikasitakoa da. Baina handire, bota intzuen. Bota, etxaien gainetik garen aizon. Ui, zer datu? Etxai arrazoi dezu, Ez daulo. Ordainek irika eta mirika. Tordo garrapatzen bado. Ikusiko. Aizue? Oilarra kukurruko indo? Basoa. Xixili dau? Gentzile. Korko, otxoko, garresiaten aitzen dieunero! Eta guain behin? Ixi-xilik? Nire behin? Angoizko pagoartanoa, ikustezue? Angoizko pagoartanoa. Ne bihotzeko mielekin eotea. Ez da mundun ne miel bezalako. Ea gara hien etortzen zaian. Beste bat arte? Agur, jo? Agur, agur!